Bikotea sarie. Arrate, ume bat harreran eukidozue denbora luzean. Datorren astean, bueltauko da familia biologikoa gana. Urkok etxean izan zituen, mila gaitz mila problema, ta eman ziguten denbora baten, bera zaintzeko baimena. Berriz etxera itzuliko da, ta naiz eman digun pena. Hau izango da izan ziteken bukaerarik onena. Hau izango da izan ziteken bukaerarik onena. Urko maitea gure besotan, eduki dugu luzaro, gure bihotzen bizipozata, gure etxe hontan mago. Maitatu dugu, goxatu dugu, ta zaindu dugu zeharo. Esaidazuzuk zer ote den hau, baino biologikoago. Esaidazuzuk zer ote den hau, baino biologikoago. Astebururo elkartuz bere, amarekin berriketan, bagenekien eguna heldu, behar zela olakoetan. Orain beste bat hartuko nuke, nerea diot benetan. Guk eman baino askoz gehiago, jaso dugulako bueltan. Guk eman baino askoz gehiago, jaso dugulako bueltan. Soilik berari eman genion, gure alegin apala, ez baitzen ondo sendatu oraindik bere ama naturala. Eta arrate gura baduzu, itzulzazu bere ala. Uste baduzu gurean baino hobeto egongo dala. Uste baduzu gurean baino hobeto egongo dala. Babai beste bat hartuko nuke, berdin Urko edo Manu. Harrerarekin izaten dira, mila kezka eta mamu.
baina etzera itzuliko da, ta zertan sentitu damu. Enuen eta ona ekarriko, hau amestu izan ez banu. Enuen eta ona ekarriko, hau amestu izan ez banu. Momentu hontan ezin dut gorde, barruan daukadan pena. Bisitatzera joan beharko gara, beraren gana urrena. Ta etorkizuna planeatzea, izango dugu onena. Izan dezagun beste haur bat baina, kenduko ez di